bihar bukatuko da Donostiako 70. zinemaldia, eta gaur ikusi dugu sail ofizialeko lehiaketako azken pelikula. Wang Chao zinemagile txinatarraren Kong Xiu, Txinako iraultza kulturalaren urtetan girotutako pelikula. Butakako ikuspuntutik, Andoni Imazten kritika. Filma eleberri baten moldaketa da, eta kontatzen ditu emakume baten bizitzako dozena bat urte, eta batez ere zentratzen da momentu batzuetan hiru gizonekin, bueno, bi gizonekin batez ere, baina bukaeran beste bat ageri da, hiru gizonekin dituen harremanetan. Eta alde horretatik badauka azaleko lotura bat Jaime Rosalesen Girasole Silvestrearekin, antzeko egitura bat daukalako, naiz eta hau erabat lineala eta gardenan alde horretatik. Ikusten da nola garai hartan emakumearen bizitza mugatzen den azkenan oihal fabrika batean aritzea, eta gero egin behar du etxeko lan guztien kargo eta umeen zaintzaren kargo. Eta lotzen ditu bere bizipen intimoak garaiko giroarekin, nahiko modu nazian eta ez bereziki iradokitzailean edo. Zerbait nabarmentzagatik, iruditzen zait Wang Chaoren zuzendaritzak eta bereziki edizioak daukatela gauza interesgarri bat, oso mozketa azkarrak egiten ditu. Ez hainbeste eszenak laburra dielako, ezek segituan elkarrizketa bateko azken hitza esan eta berehala mozten du, ez die uzten denborarik eszenei bukaeran arna sartzeko, eta iruditzen zait horrek onerako funtzionatzen duela pelikula, ematen diolako narrazioari denbora guztian erritmo bat eta azkenan lortzen duelako tonu propio bat ukitza historioak. Bestalde, pelikularen argazkia eta bereziki argiare oso politak iruditu zaizkit. Gainontzean pelikula eta batez ere konparatuta azken urteetan Txinatik etorri diren ekoizpenekin, enuk esango bereziki aberatsa eta interesgarria denik, ez planteamenduan, ez egiteko modutan. Eta sail ofizialeko lehia bukatu da pelikula zuzen batekin, baina, bueno, askoz gehiago ere ematen ez duen batekin.